Berrogeita mar urterekin emandu azken atxa Nestor Basterretxe artistak. Gerra osteko euskal artearen suspertzaile, gaur taldeko kide, eskultore, margolari, zinemagile, ezin aberatsagoa da Basterretxeak utzitako ondarea. Euskal artearen izen handietariko bat da berea, Oteiza eta Txillidarekin batera. Aitortza Franco jaso ditu gainera, eta hain zuzen ere bere azken agerraldi publikoan, 2013ko irailean, Gipuzkoako urrezko dominarekin izan zen saritua. Azken unera arte jarraitu du sortzen Basterretxeak, batik bat diseinugintza eta kartelgintzan. Berea da esaterako, 2013ko Durangoko azokako kartela. Yo también quiere, ¿eh? A ver, a ver. Me pidieron y yo les he encantado. Al principio, pues no sé, estaba un poco despistado. Yo dije, bueno, pues no es que no es verdad que está avanzando la escritura y todas las demás ramas de la intelectualidad. Pues yo también quería hacer un cartel más bien como futuro, ¿no? Y al final todo entra. Porque yo suelo decir que no trabajo para los padres, sino para los hijos. Y que a mí me interesa, claro, la actualidad, pero siempre estoy un poco obsesionado por el futuro, ¿no? Entonces esa es mi actitud y esa es la verdad de este lugar y de esta feria. Bermeon jaio zen Basterretxea, 1924an, baina EAJ-ko familia baten seme, gazte zelarik ezagutu zuen erbestea. 1952an bueltatu zen Euskal Herrira, eta handi denbora gutxira eskatu zioten Basterretxeari Arantzazuko Basilikako kriptako muralak egitea. Urtebeteko lanaren ostean baina, santutegiko dekorazioa debekatu zuen agindua iritsi zen, eta Basterretxeak ezin izan zituen muralak 1984 arte amaitu. Bi talde artistiko esanguratsuen sortzaileetako bat izan zen. 1957an, Jorge Oteizarekin eta Agustin Ibarrolarekin, besteak beste, Ekipo 57 izenekoa osatu zuen, eta 1976an, gaur taldea Oteiza berarekin eta Eduardo Txillidarekin esaterako. 1948an, pintura alde batera utzi zuen, eta orduz geroztik eskulturan jardun izan da. Basterretxeak utzitako ondare paregabearen artean dago, serie kosmogonika baska izeneko pieza sorta. Basterretxea Euskal Herriko sinematografia modernoaren aitzindari ere izan da, batik bat 1978an Fernando Larrukert irundarrarekin batera filmatutako Ama Lur lanari esker. Bere obra garrantzitsuenen artean, nabarmendu behar dira, Eusko Legebiltzarreko hemizikloan dagoen Zazpiadarreko zuhaitza, Donostiako bakearen usoa, eta Renoko Euskal Artzainari eskainitako monumentua. Euskal izaerari buruz, Ameriketako Estatu Batuetan jarritako lehen eskultura izan zen azken hori. Herri bat osorik.